Ardiak bidean lerroan zebiltzan gero, autoen paisaiak trabatuz eta pentze irekietan, belar berdez azetzeko edo kartierreko arditegietan, korbeetan behera ditilindatzen, zen zoro idor nasaiaz bazkaltzeko, trumilka sartuz. Are laster gehiago, egiten genuen orduan, gure ardin apur mehalkolia, gozetien handik jalgitzeko, alorren jabeak ohartu baino lehen. Artzain igatzen ginen garaietan, ardiak ardura auzoen funtzetan atxikitzen genuituela, sala dezaket egun, lasterka, jostatzen, idazten, irakurtzen edo ametsetan galtzen ginelako. Fama txarreko artzaina ginen argiki, ardiekin nola, inguratzen gintuzten jendeekin nola, larderia eskasekoak oros bat. Aita Pierrezekin mintzatu zelakoan, goizeko mesatik landa, Angelusaren tenoreko zazpiak, arduranean erasaldi galanta bildurrik ginen. Eskolako lanetan hasi gintzin, ardiak deitzen genituen, batek kortean begiratzen zituen, zehela zabaleta ertz, beste batek hiletarik tinkatzen, beste bi kuskurturik lurrean, kutsu ardien zangopean pausuturik, ari zirela zirresti zarrasta melodikoan deitzen. Ardiarra pelaburretan, lerratzen, eskuak agudoak itzen zitzaizkigun, baina esnearen zirripak kotsuaren bazter metalikoa jotzen zuelarik sortzen zen musika zinen eder kauzitzen genuen, angutsua eta bakarretan kakaila zanpatua. Bazakiro, gutariko, zenbaiteen ontziak, erora asteraino, ardiak ostikoka ari ziren. Ardia napurra izateaz gain, arras neurastenikoa ere bazela froga nezakeen.